Bueno, eskerrik asko Eider eta egunon guztioi. Bueno, es un placer estar aquí. Plazera da, niretzat hemen egotea, Eiderrek esandakoaren hildotik. Gaur, SIAk egin duen ekarpena aurkeztu nahi dugu hemen, adimen aurreratuko sistema da. Eta aurre hartzeko gobernantza tresna dela esango genuke, arlo hauetan guztietan, ez da? Zahartzeak dakazkigun erronka horiei aurre hartzeko Gipuzkoan, noski hainbat arlo aintzat hartuta, soziala, ekonomikoa, soziosanitarioa. Eta aukerak ere baliatu nahi ditugu, hau da, erronkak dira eta aldi berean aukerak dira. SIA, SIS institutuarekin lankidetzan ari gara, Matiarekin ere, bai, gure tresna hau. Eta gure helburua da, desafio guzti hauei aurre hartzea, joerak identifikatzea, eta etorkizuneko, balizko etorkizun horiek diseinatzea, bereziki, aukera gehien eskaintzen dizkigutenak bazartzeari lotutako jarduerari dagokionez. Ez dut gehiegi luzatu nahi, eta ez dut SIAn geratu nahi. Eta, momentu bat, martxan jarriko dut pantalla, bai. Gaur batez ere, tendentzia edo joera handiez, mega joera horiez hitz egin nahi dut. Zahartzearen erronkez gain, jorratu nahi ditugu, beste joera handi horiek, ez mega joera horiek, ikusten ari garenak dagoeneko, eta heldu nahi diegu eskema sistemiko batetik, ez bakarrikan arlo sozial eta demografikotik, baizik eta beste arlo batzuetatik. Mega joera horiek lotuta daude arlo sozialari, zahartutako gizarteak, belaunaldi berriak, ez gure belaunaldia, baizik eta Z edo Y-koa belaunaldiak, ez? Eta ze premia dituzten belaunaldi horiek. Berdintasuna, guztiok lortu nahi duguna, ez, emakumen eta gizonen arteko berdintasuna, klase ertainaren goraka da, ze gure ustez, Gipuzkoan, Europan nahiko begibistakoa da, baina mundu mailean joera horiek aurrera dira darrai, beste kontinente batzuetan, bestalde hirien rola gero eta garrantzitsuagoa dena, hori aintzat hartu behar dugu joera horiek gure negozio ereduetan sartzerakoan edo txartatzerakoan, hezkuntzak duen rola, eta familien osaeraren aldaketak. Horrekin ere, aintzat hartzen ditugu, joera teknologikoak, ingurumenekoak, ekonomikoak, politikoak, gobernantzakoak, ez ditu xehetasunez aztertuko, baino garrantzitsuak dira testu ingurua, edo gure lanerako testu inguru estrategikoa zehazterako orduan. Teknologiari dagokionez, konbergentzia eta konektibitatea dira nagusi, ez? Konbergentzia batez ere arreta eta IKT-ak uztartzeari dagokionez. Aldaketa teknologikoen azelerazioa hortxe dago, baina aldaketa teknologiko horiek iraganean ere gertatu izan dira. Badaude disrupzio teknologiko oso potenteak, gaur egun oso garrantzitsuak, baina argi izan behar dugu disrupzio horiek IKT-en edo komunikazioen eta informazioen teknologien arloan gertatzen ari direla, eta adibide honetan hori argi geratzen da. Transizio garai batean bizi gara, ez da geratzen joera hau, eta azeleratzen ari da gainera, hainbat arlotan, baina epe luze, epe ertain eta luzeko lasterketa bada. Hemen ikusten dugu konbergentzia hori, eta
Konvergentzia horrek esaten esan nahi du, bai izango dugula berritasunak bultzatzeko aukera, eta berritasun horiek hobetu egingo dutela pertsonen zaintza teknologien bitartez. Transizio horretan ere, epe ertainera, aipatu ditzakegu hainbat teknologia hemen ezagunak direna guretzat, ba ohikoan egunerokoan erabiltzen ditugunak, aplikazioak, mugikortako teknologiak, eta epe ertain eta luzera teknologia konplexuagoak izango lirateke. Batez ere inteligentzia artifizialak rol oso garrantzitsua beteko du. Datuen kudeaketa, big data, azkenean, ba, inteligentzia artifizial horretara iristeko. Eta bestetik, aplikazioa, teknologiak, aplikatzea, ba, material eta osagai berrien sorrera horretan, ez? Eta osagai berri horiek aukera emango digute, produktu berriak eraikitzeko, produzitzeko, ekoizteko, eta zerbitzu berri hoien mende jartzeko, baina oraindik zaila egiten zaigu hori guztia imaginatzea. Arreta digitalaren arloan, ari gara hitz egiten etxerako sistemez, etxea izango da zaintza eredu berri horien erdigunean, nola bait. Adibidez, etxean, ba, personak monitorizatzeko sistemak, hori guztiak lotuta egongo dira mugikortasunarekin, odeieko zerbitzuekin, produktuak eta zerbitzuak den horrintzaileentzako analitikak, eta orduan gure bizitzaren epizentro bihurtuko dira, dagoeneko ez badira. Eta gure jarduera pertsonala eta pertsonala horren inguruan mugituko dira. Pandemiaren ondorioz ere hori azeleratu eginda. Zenbait aurre ikuspenek erakusten dute negozio eredu honek 70.000 dolar inguru, milioi inguru bilduko lituzkeela, gero errealitate virtualak ere hainbat soluzio emango dituzte, ba, gaitasun digitalak, teknologia aurreratuak, adibidez, nitxo berriak estaltzeko, detekzioa egiteko, eta honen, 30.000 milioi dolar izango lirateke, edo atentzio adimenduneko guneak ere. Hor daude sensoreak, adibidez, asko ari dela garatzen azken aldian, eta hau izango litzateke, pastelaren zatirik garrantzitsuena, ez da, aurrerantzean, etorkizunean garatuko diren produktu eta zerbitzuei dagokienez, bestalde baditugu bizitzaren erregistroko teknologia dimenduna, gero eta patologia gehiago daude, ba, dementziarekin lotuta, eta sortu litezke honekin lotutako teknologiak, adibidez, erregistratzea zein izan den gure bizi jarduera, ez do? Etorkizunean erregistro horiek aurkeztu ahal izateko gure oroitzapenen zati gisa. Etxea izango da esan dugun bezala epizentroa, jarduera edo zaintza eredu berri honen erdigunea izango da, eta jardueraren erdigunea, eta etxea ere hiru dimentsiotan ulertuko genuke. Etxea gero eta konektatuago egongo da, lana ere gero eta konektatuagoa izango da, hau da, etxearen eta lanaren arteko lotura gero eta handiagoa izango da. Ikusi dugu pandemian eta batez ere konfinamenduan zehar, ba, telelanak gora egin du izugarri, eta gero eta konektatuago den testu inguru batean, ba, hau askoz ere hurbilagoko errealitatea izango da. Eta gure hiriak ere hala izango dira, gure ingurunea, gure hiriak gero eta konektatuagoak izango dira, gure ingurune fisikoetan mugikortasuna, garraioa, gure interakzioa administrazio publikoko zerbitzuekin, gobernuarekin,
finantza zerbitzuekin, hori guztia askoz ere eskema konektatuago bat izango da, eta konexio multzo honetan, ez, etxea, lana eta lurraldearen konexio horretan ikusiko dugu, aukera berriak sortuko direla ez bakarrik produktuak garatzeko, hau da, produktu berriak, orain ezagutzen ez ditugun produktu berriak garatzeko, baita ere, zerbitzu berriak sortzeko ere, produktu berri hori lotuta egongo direnak. Zertaz, ari ginen hitz egiten, ba, smart testu inguru honetan aukera nagusiak lotuta egongo lirateke adibidez IoT produktuekin, Internet of Things edo gauzen internetarekin, gero eta gehiago hitz egiten da gai honi buruz, eta azken urteotan, teknologia hauek dagoeneko merkatuan dira, eta enpresa asko ari dira haiekin lanean. Esaten ari garena da, konektibotasun hori, tradizionalki ba, ordenagailuekin lotuta zegoena, gaur egun konektibotasun hori, zabaltzen ari da produktu guztietara eta askoz ere gehiago zabalduko da. Etorkizunean dena dago konektatuta eta horregatik ba, produktu berriak sortuko dira gaur egun imaginatu ere ez ditugunak. Adibidez hor jarri dut adibidez kristalak edo beira batzuk kolorez aldatuko liratekenak premien arabera. Ez dakit ikusi duzuen azken aldian. Bada adibide bat, ibilgailu batena, zeinaren kolorea aldatu egiten baita, ba, premien arabera. Ibilgailua estaltzen duten materialek, badute teknologia bat, aukera ematen diena, gure gustuen arabera kolorea aldatzeko, datuen analitika, noski hori da, aldaketaren epizentroa. Eta horrez dugu astu behar, startupen 160 baino gehiago, ba, erainkuntzaren eta etxegintzaren arloan software enpresak direla, hori da aldaketa teknologiakoaren abia puntua. Eta lehen ere aipatu dugu smart sensoreen gaia. Ezin dugu produktu eta zerbitzuen ekosistema berri hori eraiki, ez badugu sensore sare bat, aukera emango diguna, ba, aldaketak, premiak antzemateko. Eta datuen sorrera horrekin, ba, aukera emango digutenak produktu berriak eta zerbitzu berriak sortzeko ba, premia berri horiekin lotuta. Azkenik, esan nahiko nuke, honek guztiak aldaketa asko dakartzala, eta bai erakunde, bai gobernuek, bai enpresa pribatuek edo sektore pribatuak, aurre hartu behar diegu aldaketa horiek guztiei, premia dugu aldaketa horiek gure egunerokoan integratzeko, gure ibilbide horri estrategikoan txertatzeko, eta integrazio eta egokitzapen horren bitartez bihurtu ahalko ditugu erronka horiek aukera. Eta nola egingo dugu hori? Ba, gure produktuak eta zerbitzuak birpensatzen, beti ere pertsonen arretaz ari gara eta zaintzaz, baina bereziki gure negozio ereduak birpensatzen. Ez bakarrik pentsatuz negozioa produktu eta zerbitzu horietan egon daitekeela, baizik eta multzo guztian pentsatzen, ez? Zer zerbitzu eta zeak jarduera berri lotu ahalko ditugun teknologia eta garapen berri horiekin. Eta horrek emango digu gakoa, ba, aukera eta jarduera eta negozio berriak sortzeko, epe labur eta ertainan horixe da gure adinberriren eta siaren helburua eta espero dugu guztion artean ba, abian jarri ahalko dugula datozen urteetan. Eskerrik asko.